Metrópoli Forala. M24 berriki joan zaigu eta aldaketaren urteurrenaren karietara, aldaketaren beste radiografia bat eginen dugu gaur Metrópoli Forala saioan izan ere gurekin daukagu Euskaldunon hiri buruzagiko alkate jaun txitaburgarri Joseba Siron jauna. Egunon, Joseba? Egunon, zer moduz? Zeboz gabiltza? Ba, ongi. M24 hartu dugu referentzia bezala, aldaketaren urteurrenaren radiografia egiteko, baina zure kasuan aginte makillaz jabetu zinen ekainaren amairuarekin. Amairuan, bai. Udal plaza mukuru beteta jendea asiron oiukatzen, nola oroitzen zara? Beste gauza batzuen artean. Bai, nola hori ezin da ahaztu, ez? Hori beretan izan zen egun oso polita, eta nik beti esaten dut hori izan zela nire txupinazoa. Ezinen duzu txupinazoa jaurti? Ez, nik ez dut botako. Zego gorra den ezkertiarra izatea eta herritarren parte hartzearen alde gotea. Konsekuente izan behar izatea. Bai, ala da. Kristona, hombre, ez. A ber, Iruñeko zeinek ez du inoiz bere burua imaginatu hor txupinazoa, koetea botatzen. Parte hartzea zari garela zer moduz doaz? Auzoetako eztabaidaguneak? Auzoetako eztabaidaguneak oso ongi. Ja dagoeneko amaitu ditugu eta oso parte hartzaileak izan dira eta batez ere nik esango nuke mandigutela hau bai dela erradiografia polit bat, hiriaren erradiografia auzoz auzo, auzo bakoitzan ze kezkak eta ze arazoak dauden eta zerrenda polita indugu. Dena dela, errazena izan daiteke herritarrei hitza ematea, gero haien eskaerak bete behar, hor dator fase zailagoa, ezta? Horretan ere konsekuenteak izan behar dugu, bai. Badakizu, galdetzen duzunean, gero erantzuna jasoko duzu, dudari gabe, eta erantzun benetan oso zabala eta oso handia jaso dugu. Baina, hori da guk behar genuen tresna, orain lanean azteko. Dena dela, kainaren 13 hartaz ari ginen, jendea pozik udal plazan. 12 hilabete igarota gero, jende horrek pozik segituko du aldaketarekin? Bai, nik uste dut baietz. Behintzat, nik kaletik ibiltzen eta perzibitzen dudana, da aldaketaren alde zegoen jende, baina zentzu zabalean, incluso orain udal gobernuan gauden 4 partiduak, baino espektro zabalagoa, ez? Dagoen aldaketaren aldeko jendea pozik dagoela, oso pozik dagoela. Eta gero, nik horri gehituko nioke baita ere aldaketaren kontra zegoen jendea, ez dagoela ez da ere bereziki azerredo, nik behintzat hori ez dut kaletik sumatzen. Sumatzen dudana da, daudela pizkat espektatiban, ez? Azken finean, orain dela urte bete, iragartzen ari ziren ez dakit, azken epaiketaren trompetak eta munduaren amaiera baina zantzu batzu badira mundua amaitzen ari dela, konparaziora zuaitzak hasi dira, etxe bizitzak erasotzen, adibidez, edo letrina bat dago Santa Maria la Realen, niri oso polita iruditu zaite hori, aste honetan ustut astelenarekin izan zela, Nafarroan eskela gehien saltzen dituen egunkarian, azaleko argazkian ikusi genuen Antxo Azkarra etorbidea, orgoitik harturiko irudi bat, hainbat zuaitz ikusten ziren, eta goiburua zen, hitzez hitz, etxe bizitzak erasotzen dituzten zuaitzak Iruñean. Zer ziren, bilduko zuaitz zombiak edo nola zen kontua? Hori da, ez dakit orain virus, ez dakit kaltegarri bat agertu den aldaketaren 12. hilabetean, baina badirudi ez dakit ez, hoi ez den bezala zuaitzak bapatean hasi direla azten. 12 hilabetean, 12 metro horrelako zerbait, ez? Gutxien ez. Bueno, tira, erdi txantxetan ari ginen, baina gauza garrantzitsua da, ez da? Borroka mediatikoa, agenda markatzeko borroka hori, nola dakusazu eskuin politiko eta mediatikoa, alegin horretan? Bueno, ez genuen gutxiago espero, ez? Eta pixka bat, zuk aipatu duzun egunkari horren trajektoria ibilbidea horrelakoa izan da, ez? Baina ezke hori horrela izan zen, historikoki diot, emakumeen bozka martxan jarri zenean, eta haiek iragarri zuten baita ere hori munduaren amaiera izango zela, edo ez dakit sufragio universala, eskola laikoak izan direnean, en fin, ja, badu bere ibilbide historikoa
egunkari horrek. Bistan da Ramon Lapeskera do Victor Morenoren liburua irakurri duzula, ezta? Ni ere lotsatu nintzen egunkari horretaz, ez du izena esanen hortxe utziko dugu kontua. Bueno, agenda markatzeko borroka horretaz ari ginen, zer sartu nahiko zenukezuk agendan? Ze geratu da agenda komunikatibo eta politikotikat, eta zuk sartu nahiko zenuke eta zentraltasuna eman nahi zenioke? Hombre, nik uste dut gauza garrantzitsuak agendan badaudela. Dagoeneko esan nahi dut arlo sozialean egiten ari diren gauzak eta arlo memoriari dagokion arloan dauden gauzak baita ere sartuta daude, hiriarentzako proiektu politak daude, hain zuzen ere oinezkoen aldeko hiria eraiki nahi dugula, eta bar. Hombre, gero daude gauzatxoak, gauzatxo txikiak, hiri mailan, baina, bueno, bai, nik agendan sartu nahiko nuke, orain adibidez, Askatasun plazaren horrazpian, eraikinaren azpian dauden gorpu horiek alik eta alasterren Molata Sanjurjoren hori da, haien familiei itzultzea, edo adibidez, hombre, nik betidanik esan izan dudan Mari Blanca takoneratik berriro Gaztelu plazara eramatea. Hori oso zurea da. Hori, bai. Proposamen hori. Eta Arazurirena. Nik irakurri nion Arazuriri, berak esan zuen lehenengoa, eskultura horrek beste patu bat merezi zuela, eta horiek dira, baina maila horretako gauzak dira, ez dakit, dira nabardurak, hiriaren mailarako. Nik uste dut gauza importanteenak dagoeneko sartuta daudela, edo orain oso modan dagoen bezala, kalendarizatuta, horrela uste zeraten dela. Kronograman sartuta. Kronograma ere oso hitz potoloa baita. Ederki, botere mediatikoarekin egin duzu topo, judizialarekin ere bai. Euskarazko aurre eskolen afera horretan, izan ere behin-behineko neurri bezala, edo neurri kautelar bezala, erabaki dute aldaketak bertan behera ustea. Zer demontre bertatuko da, izan ere familia asko nahiko aztoratuta eta kezkatuta dabiltza? Bai, eta horrezegatik guk eskatu duguna da ahalik eta lasterren erabakia behingoz hartzeko, eta sententzia ezagutu nahi dugula. Ze momentu honetan hori da realitatea, bertan bera gelditu dela guztia, baina horrek esan nahi du, eta hori da baita ere lehen aipatzen genuen eskelario horrek bota duen kanpaina, adierazteko gauza itzuli dela hasierara, eta hori ez da egia. Osea, epaileak ez du esan are gutxiago itzuli behar dugunik hasierako planteamendura edo iaztik zetorren planteamendura, baizik eta prozesu guztia bertan bera utzi du. Eta orduan, horretan ezin dugu ez mugitu ez atzera ez aurrera. Noski horrek behartzen gaitu erantzukizunez bi eszenatokiak planteatzera, bata sententzia alde batera joaten bada, kontutan hartzeko, edo alderantziz. A eta B plana prest dauzkazuen. Claro, horrela izan behar da. Ze gertatzen ari da euskararekin, hezkuntzarekin, eztabaida publikoarekin? Bueno, nik uste, azteko, eta pixkat joan behar dugu baita ere, atzera, nik uste, hasiera batetan hauek iragarri zutela munduaren amaiera, eta kaosa. Eta ez da gertatu. Eta ez da bakarrik ez dela gertatu, baizik eta gauzak egiten ari direla modu jator eta justu batez. Horrek ekarri du lehorte handi bat, ez dago gairik, ez dago mamirik, eta orduan oposizioa egiteko, mugitu behar dira Spidermanen soinekotik, ia alkatea ez doan mesetara aferara, Eta hortik ateratzeko, letrina ez dakinun, edo 5 pertsonek osatzen duten kanpaleku bat dagoela Santa Maria la Realen, por cierto. Joan den legealdian ere antziren. 2013 antxe zeuden dagoeneko. Baina, bueno. Letrina batek, gizateriaren historian, ez dut uste, letrina batek horren beste tinta litro isuri dituen. Bai, oize baietz. Eta orduan, lehorte horretan mugitzen ari dira, behin baino gehiagotan esan diagu, ezken nabaritzen zaizu, ez duzuela gai mamitzurik. Eta horregatik euskara, hartu dute, ez zegoen lehendik ere estrategia bat euskarari dagokionez, zantzu batzu izan zire legealdiaren hasieran, konparaziora 2015ko San Ferminen azken minutuan euskararen aurkako txistuak entzun genituen udaletxe plazan.
Bai, euskara beti izan dute, baina gero badakizu, hemen badago berez oposizio lana, baina gero badago horren inguruan montatzen diren kanpainak, eta batez ere badago baita ere sobreaktuazio bat. Guk hartu ditugun erabakiak, euskaren alde hartu ditugun erabakiak ere ez dira beste munduko ezer. Ta, adibidez horin aurre matrikulan ikusi da, guk datorren urterako eskaini nahi dugu 27% plazetan, euskarazko plazak, eta aurre matrikulan hiritarrek erakutsi digutena da 27% dagoela euskaraz eskolarizatzaren alde, beraz motz gelditu gara horretan ere, ez gara joan muturretara, baina haiek sobreaktuatu behar dute. Lehendabiziko aldia da gainera, datu zehatzak daudela, bai. Empirikoki demostratu da geratu da, eskaera hori dela. Nola dakusazu, larumateko manifestazioa, etzikoa? Ilusio handiz, klaro, iruditzen zait beharrezkoa dela, ez baita ere, alde batetik tristea da, berriro ere kaleak bete behar izatea euskararen alde, ez, euskararen lurraldean euskararen alde gaudela adierazi behar izatea ikaragarria da. Baina beharrezkoa da, nik uste gainera momentu importantea dela baita ere, eta orduan ilusioz ikusten dute. Udaletxera itzulita, oposizioaren estrategiez mintzo zara, badirudi horietako bat dela, afera honen kontura eta beste polemika batzuen kontura, fokoa edo jopuntua jartzea Maider Beloki zinegotziarengan. Azken finean Maider Belokiren inguruan kultura mugitzen da, eta Abel Azkonaren polemika hori izan zen. Jakin badakigu kultura izan dela orain arteko erregimenaren bunker bat, zentzu guztietan gainera. Ez kultura kudeatu duten nahi izan duten moduan oso kontziente direlako horren atzean zer dagoen. Eta orduan edozein gauza mugitzen duzula, hor berriro ere kanpaiak jo eta arrebatu bakizu. Jo puntu ezari ginen, beste jite bateko polemika, Laura Berro, Arantzadiko zinegotziarena, ez zuen botoa eman behar bere arrebarekin lotura zuen erabaki batean, boto eman zuen, etzen erabakigarria, baina alata guziz ere dimisioa eskatu dute, nola dakusazu afera, dagoeneko egun batzu joan diren honetan. Azken finean hor ikusten da oposizioa eta oposizioaren baitan, gainera triste da, baina adierazi behar dugu baita ere horretan PSN jokatzen ari den papera dela, UPNren paperaren guztiz asimilablea, ez? Eta orduan, nik horretan ikusten dudana da udalak eta udal gobernuak gauzak egiten dituen bitartean, oposizioa bakarrik arduratzen dela zarata ateratzeaz, eta adibide batekin jarriko izut, orain arte esan ez duguna. Egun horretan, eta Laura Berrok hankasartze izugarri hori esan zuen egunean, horren atzetik etorri den mugimendu guztia eta kanpainak eta dimisio eskaerak eta beste, onartu zena izan zen lehenengo aldiz, 16 urteetan zehar lehenengo aldiz, Arrosadian egongo dela gazteriaren aldeko zerbitzu preventibo bat. Hori da egun horretan onartu zena. Eta hor dago gakoa. Ez da kasualitatea, hau honen inguruan montatu duten zarata guztia dagoela estaltzeko hori. Lehenengo aldiz 16 urteetan. Beste behin, gertatu zen baita ere, osoko bilkura batetan, altxatu zirela UPNren zinegotzi guztiak, eta joan zirela. Egun horretan onartu ziren 2 ordenantza berri. Haien artean protokolokoa, lehenengo aldiz hiriaren historian. Beraz, ez da kasualitatea zarata montatzen dutenean, montatzen dute estrategia baten atzean, estaltzeko udal gobernua egiten ari dena. Nafarroko gobernuan ez bezala, Iruñeko udalean koalizio gobernua daukazue, koalizio udal gobernua, zer moduz funtzionatzen ari da formula? Ongi, oso ongi, nik uste funtzionatzen ari dela, ongi. Horrek ez du esan nahi, arazorik ez dagoenik, noski. Argi dago, ez? Da gobernu anitza, aniztasuna eskuinak pertsibitzen du kaos bat moduan, baina ikuspuntu ezkertiar batetik hori aniztasuna aberastasuna da. Nik beti esaten dute, asko kostatzen zaigula erabakiak hartzea. Eta gela horretan biltzen garenean, hor, en fin, oiuak ez momentuz, baina... Asambladaren edo batzarraren kultura ez baita erraza. Denetatik dago, baina atetik ateratzen garenean, erabaki batekin, erabaki hori ja da... Orain arte, desadostasun publikorik handiena, askatasun plazaren izenaren kontura, zer gertatu zen hor?
Bueno, gertatu zena izan zen udal gobernuak hartu zuela erabaki bat, baina gero osoko bilkuran ateratzeko beharrezkoak diren boto guztietatik bat deskolgatu zela. Deskolgatu zen gainera, hori ez, talde memorialista bati, abizkat, jarraitzeko. Baina, bueno, nik uste dute afera hori bai dagoela guztiz itxia, nik behin baino gehiagotan gainera esan dut, hor gauden, udal gobernuan gauden zinegotzi guztiak, alkatea barne, dagoela hor atzean daudelako beste 14 botu. Eta Edurne Eginok ulertu zuela, beraz zerbait baldin bada, zinegotzi delegatuak kasuanetan udaletxean, da, hori, gure babesa duelako. Eta noski, ezin dela oposizioa izan, asteazken eta ostegunean eta udal gobernuko partaidea gainerako egunetan. Edo gaude, edo ez gaude. Baina, bueno, hori gertatu zen, egia da, ez dela berriro horrelako hori gertatu, eta nik momentu honetan oso pozik nago Edurne Eginoren lanarekin. Memoria historikoaz ari gara, eta agendatik nahikoat geratu da, hor eman duzuen beste aurrera pauso bat, hain zuzen ere frankismoaren biktimentzako bulegoarena, ez da? Piskat isilpean pasa da? Bueno, isilpean, baina martxan dabil, eta testigantzak eta jasotzen ari dira, egia da, igual ez dela mediatikoena izan, baina ni gogorarazi nahi dut egun horretan zinegotzi guztiak egon ginenean hori irekitzeko, inauguratzeko, sartu ginen eta hor barruan geundela, sartu zen lehenengo pertsona adierazteko, nola bere anaia fusilatu zuten, ustut Tejeria kalean izan zela, eta beraz nik jakin badakit etengabe jasotzen ari dira testigantzak, eta gaina, egia da ere horretaz pixka bat, apur bat ahaztu dugula, atzean dauden pertsonen profesionaltasuna eta upnaren kasuanetan profesionaltasuna, guztizko konfiantza ematen digu. Zer moduz aldaketaren udalen bilkura hoietan, Ada Colau, Manuela Carmena, Kitxi eta Enparauekin? Ongi, nik uste estatu mailan hor aldaketaren irudia, aldaketaren argazkia batez ere udaletan zentratu dela, nik beti esaten dut, orain dela urte bete gertatu zen aldaketa municipalista izan zen argita garbi. Eta nik oso pozik nago argazki horretan agertzea. Egia da, gero baita ere, estatu mailako medioek eta askotan baztertzen gaituztela, ez? Sextak aurrekoan saio berezi egin zuen horren kontura eta Iruñetzen azaldu. Gaixoak, aztu zitzaien. Berezitasun bat baduzue, alderdi sozialistarik gabeko aldaketa bakarra da. Bai, hori izan daiteke batetik, ez? Eta gero igual, ez dakit, ez? Baita ere hor sektarismo punto txiki bat ere badago. Baina, niretzat importanteena da oso harreman ona dugula alkate hoien artean, beti aipatzen da Ada eta aipatzen da Manuela, baina hor adibidez, ni asko inpaktatu ninduen baita ere Zaragozako alkatea, kasuetan Pedro Santistebe, laguna. Hori beratzen ari da fokotik eta oso esperientzia berezia izaten ari da Zaragozako. Eta gainera benetan askotan ikusten dut inoiz egin beharko dugula gogoeta hori, adibidez Zaragozan, aldaketaren aldeko udal gobernua jasaten ari dena, eta kanpaina mediatikoa eta han El Heraldo de Aragón eta bere baliabide guztiak inguruan, eta hemen jasaten ari garenagu, benetan bien artean paralelismo asko daude. Izugarriak. Asko guste dutena, baino asko zandiagoak. Zuk lehen aipatu duzu adibidez zuaitzen afera, ez? Nola, intrascendentea, hori ez, bihurtzen da, kasi afera kapitala. Baina adibidez artikuluetan eta portadetan eta nola ze trataera ematen duten segun eta berri ona konsideratzen duten ala txarra. Adibidez, Pamplona se defiende contra las riadas, bat, ez? Edo, demagun, Bildu se impone el euskera, ez da nola Bildu eta
Pamplona subiektua zein den. Eske hori sebera gertatzen ari da, Zaragozan, eta aurreatuko guzti, jabetzen ari naiz, denboraldetik gaizki gabiltzala. Beraz, beste kontu bat, hauteskunde kanpaina maiz aipatu zenuen daugarren zabalgunea, zabalgune mentala. Eta legealdi hasi eta berehala Abel Azkonaren erakusketaren inguruko eztabaida edo polemika etorri zen. Nola daramazu zabalgune mental hori? Nik uste dut benetan, oso ongi doala. Hau ez da erreza, izango genekin etzela erreza izango, 16 urteko erregimena ezin da ezabatu 12 hilabetetan, behar dugu denbora, baina nik uste dut badela kalean asko mugitzen den jendeak hori sentitu duen zerbait, iria irekiagoa dagoela, eta arnasa hartu daitekela orain lehen baino errazago. Bestelako muga imaginario batzuk ere gainditu dituzue, konparaziora Euskal Herriko lurraldeak banatzen dituzten horiek, badira zenbait elkarlan proiektu turismoaren gainean, kulturaren gainean, horiek ere pixkat geratu dira bazterrean, ez da, agendatik? Bueno, ez pentsa momentu honetan eta horretaz adibidez badakigu agenda mediatikotik diote. Bai, sektore batzu eta oso pozik daudela, aurrekoan esaten zeguten, turismoan mugitzen diren agente batzuk eta hosteleroak ere bai, orain lehenengo aldiz hiri honetan turismo estrategia bat diseinatzen ari dela. Bisitari kopurua gora egiten ari da. Bai, gora, etenga. Hau da trajektoria luzeagoa, ez da bakarrik azken 12 hilabetetan, egia da gora doala, baina beti igual tintak jartzen beti San Ferminetan eta betiko topikoetan. Uste Iruñak badituela beste posibilitate batzu. Zeri buruzkoa den horrengo galdera? San Ferminei buruzkoa, zuzen ere. Vale. Ikurren legea zute aldatuko. Udazkenera arte, hori horrela, zer gertatuko da ikurrinarekin, San Ferminetan? Uztailaren 6an zehatzago esan da? Bai, adierazi nahi dudan lehenengo gauza da hemen publikokita, dokumento zaharretan jartzen duen bezala, que me quejo agriamente, ez? Ze benetan hau da niretzat ulertezina, ez? Nola urte batetan ez garen kapazak izan zori gaiztoko lege hori deusesteko, ez? Gaina nik beti esaten dut, beste batera ikitzeko denbora bazegoen, baina hau deusesteko eta lengo hortara itzultzeko ez zegoen problemarik, eta orain, claro, uda hurbiltzen da, eta txupinazoak ez bakarrik Iruñan, toki askotan, eta hori apizka bat guztea udalak, aldaketaren aldeko udalak gainera apizka bat salduta. Babesi gabe, ez da? Claro, erabaki judizialak ere badira tartean. Batez ere, partido guztietatik esan dugulako lege sektarioa dela, eta sortua bakarrik ikurrina persegitzeko. Hori baldin bada, etzen zergatik arazorik izan behar deusesteko. Arestian aipatu dugu, ekainaren 13an jabetu zinela aginte makillaz, bere alakoan heldu ziren San Ferminak aldaketak egiteko betari gabe. Orain jada urte bete igaro da. Ze aldaketa izanen dira 2016ko San Ferminetan? Hombre, segun eta nundik hartzen dugun erantzuna, hitz egin daiteke programazio kulturalari buruz, edo taldeak etorriko diren jotzera, edo ordutegietan, eta adibidez arratsaldeak indartzeko ze neurriak hartu diren, gune batzuetan arratsaldeko programazioarekin, baina nik pentsatzen dut benetan aldaketa hundiena ez dela San Ferminetan gertatu, baizik eta lehenago, ez? San Ferminak parte hartzaileak, hori da. San Ferminetako mahaian izandako arrakasta izugarria izan da, 50 baino elkarte gehiago biltzen dira horretan. Horretan, asanblada horretatik, zintzilik dauden beste mahai batzu, entzierroarena, kaleko programazioarena, berdintasunarena eta barrere, berdin, eta gero, nik uste dut, oraingo parte hartzaile horren, ikusgarriena da txupinazoarena, ez nola erabakiko den. Bai, herri galdeketa bidez. Gero, herri mugimendutik eskatu dira 3 plaza, Errekoletak, San Francisco eta San Jose. Zertan da hori? Esan didate ordutegiekin arazo batzu badirela, mugatu nahi duzuela, 8 arte konparaziora, Ilunabarreko 8 arte San Francisco plazako ordutegia, eta... Bai, oraindik ez dago guztiz itxia, afera hori, baina bai, egia da, hori Iruñeko erdigunera ekartzearena, badu
alde batetik, hori ez, garai bateko erbesteratze hori soluzionatzea, baina gero egia da ere badagoela hor asmo bat, eta gainera nik uste badela asmo konpartitua, ez? Hain zuzen ere, arratsaldeak indartzeko, hori, ez? Nik uste dut, arratsaldeko programazio horiek eta oso interesgarriak dira, eta nik uste dut, gero gaueko giroa, eta goizak, eta ja badute bere ritmoak, eta bere zeremonia badute, baina arratsaldea beti izan da, apizkator utxune bat, eta orduan, hori da asmoa. Azken galdera, lokaletik foralera, nola ikusten duzu, Nafarroko gobernua, aldaketaren urte hurrenean? Elkartasun handiz ikusten dut, askotan gainera elkartzen naiz, bai Euskal Herria Bilduko parlamentarioekin, baita Usue Barkos presidentearekin ere bai, eta hitz egiten dugu de nuestras cosikas, esaten den bezala, ze moduz dara mazu, eta ez dakizar, elkartasun handiz, badakitaiek ere ez dutela lan erreza, Iruña baldin badago beti foko mediatikoan, zer esanik ez, Nafar gobernua beste inbeste, eta jakin ere badakit oso panorama zaila topatu dutela adibidez arlo ekonomikoan. Diru kontuei dagokienez, orain estanda egiten ari da hori guzia. Ederki, bada Joseba Siron, okerez banaiz, bihar ikusiko dugu elkar, izan ere, alkatea ez ezik, Euskal Herria Erratiko kolaboratzaile historikoa ere bazara, historiko adjektiboaren adiera batean baino gehiagotan, eta bihar etorriko zara kolaboratzaile. Hoi zen, aiz faltako ez. Bada Katakraken ikusiko dugu elkar, estimatua dago Joseba. Ederki, mila esker zuei. 1, 2, 3, 4! Egiazko Nafarroa maite dugulako, Metropoli erreala.